Akzioa gustoko bau duzue, hau da zuen telesaia. Talde honetako laukideak zein baino zein zelebragoa da. Anibal Koronela da burupentsalaria, Murdoch eroa, Templeton sexsimboloa, eta noski, Mr. Tegi hartzua, zeinek izugarrizko indarra izan arren, egan egiteari beldur dio. Eta horrek arazo mordoa ekartzen die lagunei. Baina denok gogoan duguna bere gihar izugarriak dira eta beti lepoan zintzilik eramaten dituen urrezko koiare hoiek. Telesail famatu honen musika Mike Post konpositoreanena da. Honek lehenengo konpasetik jakin zuen transmititzen soldadu laukote honek darion energia. Akzio hutsa!